Lehen euskal idazlea, emakume idazlea. Eta badirudi, ba, giro kulto zamarrean hasitako neska bat, eta poesia idatzi zuena. Esan dezakegu, ez baitu beste informaziorik, bere letraz idatzi zituela, eta hori horiek konserbatu zaizkigula, hiru poema, bi seguruna bereak, beak asmatuta, Amodiozko historiak, bestea bat da herri kanta bat, Goiko mendian elurra da, daidi, elurra dago, beko aldian izotza edo. Agertu dira poema horiek Lazarragaren eskuskribuan, bukaeran, eta letra ezberdinez, eta hizkera ezberdinez, Lazarragarena larreakoa da, arabarra eta hau debarra. Bai, badirudi horra agertu zirela, baina horre ere hasi dira esaten. Ez ote den, bueno, beri izena agertzen da egile moduan, orduan, zerratik ez da? Orduan, emakume dotore familia honeko bat zen, eta 16. mendean, baziren beste horrelako desente, gaztelar literaturan, adibidez, Santa Teresa. Izan zen modelo bat, Teresa de Cepeda Jaumada, eta bere liburuak oso arrakasta handia izan zuten, eta horiei deitzen zieten puele docte. Hau da, emakume doktak zirenak, latina ikasi zutenak, grekera ere bai. Orduan, ba, goi mailako emakume bat hori izango litzake lehenbiziko idazlea. Bixenta Mogel da hola, ba, askotara aipatzen den lehen izenetariko bat, ba, Ipuinonak argitaratu zuelako 1804. Urtean, alegien bilduma bada, ba, alegia horiek egokitu egin zituelako, eta Bixenta Mogel oso monofigura interesgarria da, batetik garai hartan, ba, liburuak euskaraz argitaratzea oso zail zelako. Bueno, ba, egitura guztiak kontrazioelako, liburuak argitaratzea oso garesti zelako. Eta zergatik izan zuen aukera Bixenta Mogelek liburu bat argitaratzeko, bueno, batetik ba, izan zuelako Mogel osaba, ba, besteak beste irakasle etxean, ba, jaso zuelako hezkuntza etxetik, hori ere egia da, berak askotan esaten duela, berak aldarrikatu behar izan zuela bere anaien hezkuntza bere nahi zuela etxean, baina ba, lortu zuen bueno, hezkuntza hori klase altuko emakume batzuek lortu zuten hezkuntza etxean jasotzea, eta horietariko bat izan zen Bixenta Mogel, eta gero ba, osabaren bitartez ere ba, liburugintzaren bueno, ba, tripak eta ezagutzen zituelako eta aukera izan zuelako ba, ba, bueno, dirua lortzeko argitalpen hortarako. Etxean ikasi ahal izan zuen, hizkuntzak eta bar, etxean jaso zuelako instrukzioa, hau da. Tordur horrek, horregatik harridura eragiten du emakume, lehenengo emakume honek. Michelenak esatezun, mujer excepcionalmente despejada. Ez dakit zerk harritzen zuen Michelen hainbeste. Baina da Bixenta Mogel, eta Mogel tarren tarri buruz asko dakigun bezala, pero abarka, batez ere osabarenak, bai? Berataz ez hainbeste eta bere bizitzaz ere ez. Alegiak egin zituen eta alegiak izan ziren gero 19. mendean euskal literaturan ba, indar handia izan zutenak, genero literario horrek hartu zuen indarra gero 19. mendean, baina gero kuriosoa da, bera izan dela alegiak sortzen lehenengotarikoa eta askotan berak alegiak egin zituela esaten da, eta orduan aur literatura dela, bueno, ez nolabait kontsideratuta literaturaren beste kanon batean, baina 19. mendean alegiak asko egin ziren euskal literaturan eta aitzindaria izan zen hortan ere, ez? Literatura, poesia, moralizantea, kritikoa zena neurri batean gizonen eta emakumeen ohiturekin, zeren
animalien bitartez kritikatzen zituzten horiek, eta ohitura txar horiek, ba, orduan ba, honek euskaratzen ditu, bide berri bat irikitzen du. Ba, oso emakume interesantea izan zen, claro, aurri iritzi asko entzun ditundik, Bizentaren inguruan, hori mojatxu bat zen. Horan, testu inguru urtan, non estadistikoki leoak argeienak emakumea ziren, eta euskaldun eta emakume izatea diskriminazio egoera bikoitza zen, ba, batean Bizenta Mogelek testu inguru urtan ba, liburu bat argitaratzen du, eta gainera argitaratzen du liburu bat hitzaurri batekin. Eta hitzaurri hortan esaten du, ba, badakit, liburu irakurriko duen edozeinek, esango duela zer egiten duen, neskato batek liburuak egiten. Nola dan posible berak, jostorratzatari eta gorua erabiltzeaz jakiteaz gain, ba, hizkuntzak eta lako ezagutza eta gainera klasikoak lantzen ditu, dira herri ipuinak lantzen ditu klasikoak, ilustrazioaren testu inguruko genero literario bat, eta oso interesgarria da nola, bera badan kontziente ja da lehenengo liburutik, argitalpenetik bertatik, hitzaurretik, ba bestek emakumeentzat irakurriko dutela, eta bera gila da egiten du hori kokatzeko eta horri erantzuteko ariketa, ez? Itzulpenak ere bai, itzultzaile lanetan ere ibili zen, eta gabonkantak egin zituen. Argitaratu zituen ere gero ba, bertsoak eta bar, eta bere bertsoetan adibidez ba, politika zitze egin zuen, foruen inguruko gerren inguruko ikuspegiak aratu zituen da bar, ez? Gero, ba, tarrezta da horretik Bilboko bertsuak eta jendeak esaten du gauzak gehiago idatzi zituela, baina beti zegoen ez gerraren bat, erre egiten ziren papelak, eta gero zaion, ez zaion balorik ematen. Rosario Artola. Bueno, honek ba beste bide bat ireki zuen eta da aldizkarietan publikatzeko bere lanak. Artola tarrak. Mugeldarrak zin markinakoak, eta Ibar, eta hauek donostiarrak. Bere Atxa Ramon izan zen ere poeta oso ona, oso parte hartu izan zuna batez ere Euskal Herria izan zen aldizkari bat 1880-tik ba 1920-ra hor eta hor asko idatzi zuen eta han argitaratzen zuten gauza desente eta izan zituen semeala batzuek eta horien artean famatuena izan zen Pepe Artola. Gitarra eta jotzen zuen. Beste aurre iritzi badaukagu, ez? Gitarra ez dala hemengoa, baina bai, hemengo gitarra jo izan dute. Eta emakumeek ere jo izan, ezke zergatik ez duten joko. Eta postaletan agertzen dira, garaiko postaletan, Pepe Artola eta Rosario Artola. Donostiako bi persona tipikoak bezala. Ezta? Eta Rosario Artola bere gitarra jotzen ere bazekien, eta poemak publikatu zituen 50 bat poema ezberdin baditu idatziak. Diara Sarri bere osaba zen eta idazle oso ona, apaiza. Orduan honek ere apaizen babesean ikasi zuen eta gero aita Donostia eta Jose Miguel Barandiarekin ere izan zuen harremanak eta amatxoren usta 34an ba bai ipin bilduma bat oso polita eta edizio polita gaina egin zuen. Aristia da bere Frantzian badakizu emakumeek senarraren abizena hartzen dutela eta zen bazandar bat, Pedro Aristia bere senarra. Auta gazte literatura Maia Aristia importantea izan zen. Baino, aur literatura aipatu dut eta da badakizue emakumezkoek idatzitako literatura aur literatura jazten garenean zehaztapenak sartzen edo literatur motak matizatzen ja bazterkeriara zoaz eta ez ziren hain bisible izan. Ez hori da kontua.
Catalina Eleizegi izan zen antzerkigile bat, antzerkiak idatzi zituena, eta Catalina Eleizegi kokatu behar du 20. Mende hasieran, batean Euskal Antzerkigintzak hartzen du indarra handia, eta ez gainera Eusko Hiztundea badago Donostian bertan, eta lehenengo aldiz ere antzerkigintzan ematen zaio lekua emakumeari, ez? Aurretik aurreko mende batzuetan emakume rolak gizonek egiten zituzten. Eta orduan antzerkigintza garaia hortan bada modu bat emakumea plazara ateratzeko. Plaza ateratzeko oholtzara ateratzen delako, eta horrekin batera hasiko dira antzerkigileak testuak egiten. Eta horietako bat izan zen Catalina Eleizegi. Nafarroan maistra bezala ibili zen beti, eta idatzi zituen antzerki mordoska. Antzerki historikoak. Nik uste dut hau konstante bat izan dela euskal teatroaren historian, drama historikoak. Eta oso bueno, ikuspegi katolikoa zuen, esan nahi dut, bere mundu ikuskera nahiko tradizionala zen, baina ikuspegi tradizional hori izan da ere, ba, egin zuen ekarpena izan zen, ba, emakumeak oholtzan eta plazan jarri zituela. Protagonista gehienak emakumeak izan zirela, eta gero egia da, ba, emakume batzuetan, ba, bueno, bestelako genero posizio txiki batzuk berrikuntza batzuk ekarri zituela garai hartako antzerki tradizionalean. Eta gero garai hartan oso irakurria eta saritua izan zen, eta euskal antzerkigintza zen kultur testu inguruan genero indartsuena. Orduan dezan dezagun kanonean oso indartsu eta erdigunean zegoen pertsona bazan.